Ultraeraginkortasun printzipio horrek esan nahi duena da negoziazio batek bere indarraldia amaitzen duenean, konbenio bat bukatzen denean, konbenio berri bat negoziatu arte aurreko baldintzak mantentzen diala, ez? Eta erreforma honekin itxeutena da, ba hori, mugatu eta larriki erasotu printzipio hori. Eta modu hortan, bai, arriskuan jartzen diala azken urteetan lortutako hobekuntza batzuk arriskuan egon leizkela, ez? Ez da erabat desagertzen printzipio hori, baina bai mugatzen dela, eta bai patronalaren eskutan bitarteko bihurtzen dela, zeren patronalak lasai asko indezakena da negoziazioak zerotik hasten ez badira ere, denborak luzatzen utzi eta ekidin adostasunetara iristea jakinda gero hirugarren batek erabakiko dula azkenean zer gertatuko da hitzarmen horrekin. Bai, deskuelge klausulekin esan nahi dena da, enpresek aukera edukiko luketela konbenioetan adostutako soldata egoera kasu honetan ez aplikatzeko. Esan behar dena da, deskuelge klausula hauek aurretik ere egon bazeudela, baina hainbat mugapen zituztela eta hainbat baldintza zituztela aplikatu ahal izateko. Eta orain, bai lan erreformarekin eta oraingo negoziazio kolektiboko erreformarekin, aurrekoan pixkatxo bat eta oraingoan gehiago egiten dutena da baldintza horiek, enpresen deskuelge horiek eskatu ahal izateko baldintza horiek malgutu eta erraztu. Eta nahikoa da enpresek izango dituzten irabazietan edo irabazi gutxiago izango dituztela aurrikustea deskuelge klausulak eskatu ahal izateko. Zergatik esaten dagun aldatzen dela egungo negoziazio kolektiboko eredua euskal esparruan kaltetan, hor da gertatzen dena da Madriden erabakitzen dela zer eta ze nun negoziatu leiken, eta praktikan gaur egun herrialdeko hitzarmenak moduan ezagutzen ditugunak desagertzeko bidean jartzen diala. Egun herrialdeko hitzarmen horiek indarraldia galtzen dutenean, estatu mailako beste hitzarmen bat balin badago indarrean, estatuko aplikatuko litzateke. PNV eta Komisionesen aldetik ere, elkarte autonomo mailako hitzarmenena aidala planteatzen alternatiba bezala, hori izango litzakera euskal esparrua mantentzeko modu bat bezala, eta egia esan ikusi behar da tramite parlamentarioan nola gelditzen den, azkenean benetan estatu mailako hitzarmenen maila berdinean jartzen den komunitate autonomokoa bai ala ez, baina edozein kasutan, eta kasuriko berenean ala izango balitz ere, gure ustetan hori ez dela alternatiba erreal bat. Ez da alternatiba erreal bat, horrek suposatzen dulako egungo eredua guztiz bertan bera gelditzen dela, herrialdekoak desagertzen dela, eta zerotik hasi beharra berriro ere beste esparru bat eraikitzen. Patronalari bai, mesede asko egiten zaiola enpresa hitzarmenak indartuz, enpresa hitzarmenak indartu baino izango litzateke enpresa hitzarmenei aukera eman eta almena eman goragoko mailetan dauden edukiak ez betetzeko enpresetan, beraz desarautzeko negoziazio kolektiboak arautzen duena enpresetan, horrek urteetan izan dako hainbat lorpen bertan bera gelditzea ekarriko luke, eta gero badago beste neurri bat, igual bigarren maila batetan pasatzen dena, baina sekulako garrantzia daukana, eta da ehuneko bosteko malgutasuna eman zaiela opari enpresei. Honek esan nahi du urtean 80-90 ordu dituztela, inorekin negoziatu gabe eta inolako justifikaziorik gabe erabiltzeko. Eguna da, botere ekonomikoa dela agintzen nahi dana, eta botere politikoak herritarren gehiengoa dien langilei bizkarremanez guztiz men egin diela botere ekonomikoai, eta krisia aitzakitzat hartuz ezartzen nahi dena da aurrera begirako bestelako lan harreman eredu bat, bestelako babes sozial eredu bat, oinarri askoz prekariagoak izango dituena, eta krisia hasizenetik hartutako neurri guztiak norabide berdinean dihoazte, eta da langileen eskubide eta soldata kaltetzena, eta hau da horietako beste bat. Nahi beste enplegu suntxitu dezaketela oso merke, zer esan espedienten inguruan geroz eta erreztasun gehiago ematen zaizkela aplikatu alizateko, eta beste bat eta enbat neurri ez. Orain da krisiaz baliatuz, are eta gehiago sakondu beharrezko duten malgutasun hortan. Eta zentzu hortan, gezurra da enplegua sortuko duenik erreforma honek, kontrakoa gertatuko da, malgutasun gehiago egongo da enpresetan, eta enpresariak langile gutxiagorekin moldatu alizango dira beraien lana aurrera ateratzeko ez. Eta, onarte zina dena da, testu inguru honetan, langabezia gora eta gora dio janean, ez da, oin hor benetan pentsatzen,
horri nola muga jarri, eta horretarako behar dena da, ba, bestelako enplegu politika batzuk itana, eta bestelako enplegu politika batzuk alternatibak egon badaude, baina horrek eskatzen du, ba, sortzen den aberastasuna eta sortzen eta dagoen lana nola banatu eztabaida horretan sartzea, ez? Badagola beste eredu sindikal bat, egoerari aurre egiteko beste modu bat estatuan ematen ez dana, horrek esan nahi duguna da, ba, erreforma honi ekintza sindikalan bidez erantzun bat emango diogula. Garbi daukaguna da, patronalari erreforma honek gauzak asko errazten dizkiola eta bere neurrira eginiko erreforma bat dela, baina hemen dagoen gehiengo sindikalak, errealitate sindikal eta sozialak gai izan behar da patronalari erakusteko Madrilen neurri batean konpontzen dioten negoziazio kolektibo eredua tresnak gehiago ematen dizkiotelako, hemen konponbide bat baino oztopo bat sortatzen zaiola. Mobilizazio berriak burutuko ditugu, lantokietara jungo gara mobilizatzera, eta egia esan, erreforma honek eskatzen du mobilizazio eredua beste batzuekin alderatu zagian ez da inbeste egun batean zentratzen den mobilizazio bat edo erantzun mobilizazio bat, baizik eta modu iraunkor batean lantokietara eta sektoretara eramango dugun erantzun bat, ez? Eta hori da pixkatxo bat momentu honetan gehiengo sindikalaren baitan, ba, diseinatzen edo ari gana udazkenari begira, ez? PNV batetik Euskal Esparruaren defentsan dagoen alderdi bezala aurkezten dula bere burua, baino gero praktikan eta erreforma hontan ere bere abstentzioarekin posible egin duela erreformak tramite parlamentarioa izan dezan eta aurrera jarraitzena, eta saiatu da salmenta ona egiten esanez beraiek lortu dutela Euskal Esparruaren defentsa, eta hori gezur borobila dela, ez.